Euskal Herriko 40 emakume. Egon ginen, izan ginen. Tekstuak Zira Crespo. Edizio honetakoa, Ediciones Beta, 3 milenio. S.M. 2023. Sarrera. Kuskuxerua zara? Gustatzen zaizu zu jaio baino lehen, zure herrian zer gertatu zen jakitea? Eta mota askotako jentea ezagutzea? Orduan, hau da zure liburua. Hemen ezagutuko dituzu, gure gizarteari egindako ekarpenagatik erreferentzia diren Euskal Herriko emakumeak eta giza taldeak. Belaunaldi berrientzat erreferentzia diren eta jada hilik dauden emakumeai, historiak ez die merezi duten errekonozimendua eman. Eremu guztietako emakumeek lortu zituztenak ezagutaraziko dizkigute idazleak, kazetariak, pedagogoak, bertsolariak, margolariak, argazkilariak, ilustratzaileak, sukaldariak, ilustrazio koloretsuak eta deigarriak dituen liburua da, eta teknika desberdinak erabili dira. Akuarela, koloretako arkatzak, collage, zaitez emakume hauek ezagutzen. Ordena kronologikoan argituko dituzu. Aho zabalik utziko zaituzte. Irakurleak. Joan zara inoiz irakurle klub batera? Zenbat emakume zeuden? Normalean gehienak emakumeak dira. Liburuak erosteko estatistikek ere informazio bera azaltzen digute. Emakumeak dira gehien irakurtzen dutenak. Zergatik da horrela? Ez da erraza jakiten, baina ez da oraingo kontua. Antzinatik oso ohikoa da irakurtzen duten emakumen irudiak topatzea. Burgesia Europarrean ere oso ondo ikusita zeuden emakume irakurle onak. Emakume burgeson baten hezkuntzarako irakasgaien artean deklamazioa sartzen zen. Hau da, ozenki irakurtzen jakitea. Izan ere, ohikoena ozenki irakurtzea baitzen, eta irakurketa taldeko ekintza zen. Euskal Herrian ez ziren burgesak irakurtzen zekiten bakarrak, mezetako irakurgaiak, bertso paperak edota euskarazko literatura hasi berria ere pasatzen zen, eskuz esku herriko emakumeen artean. Horregatik guztiagatik, emakumeak irakurle handiak izan gara, baita besteentzako irakurle arretatxoak ere. Liburu honetako orrialdeetan, honen testigantzak. Sample complete. Ready to continue?